Atxaldeon, atzaldeko 6ak badia, orduan iraileko ohiko osoko bilkura honi hasiera emango jau. Betiko modun, lehenengo puntu bezala, aurreko plenoko akta dakau onartzeko, uztailan 18an izan genuen osoko bilkurako akta, zeitaktakin zerbait badaon, Andoni? Atxaldeon, en la votación de la memoria, de la moción, el número de los votantes está bien, los nombres de los votantes en función del sentido está bien, pero el número, o sea, creo que nos abstuvimos 5 y pone 3. Y entonces los nombres están bien, pero el número somos 5, no somos 3, creo. Vale. Ulertzet orduan, EAJ udaltaldeko guztiak boto bera mentzen utela, orduan bosten abstentzio izan behar dela. Mikroa. A ver, creo que la moción al final, en la votación de la moción última. Hiru jarri barrean, 5 jarri zuzenketa hori eta onartutzat emango dugu. Bai, bale, aurra. Bigarren puntua ere, ohikoa izaten da, azken plenotik honea mandako dekretu guztien zerrenda pasazaizue, 2023 eta 2280 dekretu artekoak dira, zait hauen ingurun zalantzarik, galderarik edo badaun, Jaione? Bai, kaixo, arratsaldeon. Ni 3 galdera ditut. Azaltzen da, en el decreto 2209, Hernaniko aurreskolako sukalde zerbitzuaren kontratazioa hutsik deklaratzea. Hori, esplikatu zer gertatu dan. Jarraituko eta gero batean? Vale. Turismo eta merkataritza bulegoaren obraren kontratu aldaketa. Eta azkenik, Txantxilla auzoko 4 zenbakiko Aroza tabernaren baimena gabeko terraza erabilarik ez. Bale, dekreto guztiak karpetan badituzu irakurtzeko modun. Bale, hala ere, esplikatuko izuet buruz dakitena. Aurreskolako jangelan kasuan lehiaketa atera zan eta desertu gelditu zan etzalako inungo enpresarik aurkeztu. Berriz ere moldatu ditugu pleguak eta berriz ere atera ditugu eta hoen buruzen ez guatzen, baina oraingoan ez da desierto gelditu. Bai, enpresa bat edo aurkeztu da. Orduan, dekretu hau da aurreko fase hortan. Ze, ofizialki, inor aurkeztez danean, formula bat edo dekretu bidez edo desierto deklaratu behar da. Turismo bulego berriko kontratu aldaketan, hemen obra hasi dutenean konturatu dira argi buruzari naiz, baina argi kontadorea edo etzegola separatua gainontzeko edifiziotik. Orduan, argi kontadore propioa behar du. Orduan, horrek gastua pixkatigo du eta kontratua beraz aldatu egiten du eta pixkat, ez dakit, 10.000 euro gehiago zan edo urko 12.000 euro gehiago aldaketa hori egitea. Eta beste Aroza tabernaren ingurukoa ez naiz gogoratzen buruz zer dan, baino zenbakia behidatu eta karpetan sartu eta hor daukazue eta hor egongo da informazio guztia. Bai? Beste zalantzarik? Ez? Bale. 3. puntura pasako gau ere bada bereziki dekretu baten berri ematea, 2383 dekretua da, musika eskolako zuzendari eta idazkariaren izendapenarena. Normalean, izendapen hauek egiten ditugu osoko bilkuran, baino osoko bilkura gaur 26 izan da baterako izendatua egon behartzun. Orduan, legeak ere uzten dunez, dekretu bidez egin genuen izendapena eta gaur berri ematen dugu hemen. Honekin, dokumentua ez zait irikitzen, Lourdes Alkorte izango da zuzendaria eta idazkaria Ana Maria Martínez. Bai, orduan formalismoa betetzeko hemen, badakizue 2 urtetik behin egiten dela zuzendaritza aldaketa, aurreko zuzendaritzaren 2 urteak pasadiela eta hauek ere beste 2 urtetako izendatzen ditugula. Bai, berri ematea. Honekin, 4. puntua pasako ga eta ordenantza fiskalekin hasiko ga. Bueno, ordenantza fiskalak batzorde pare bat batzordetan alderdi guztien artean landu ditugu, edo gure iritziak mentzat elkar banatu ditugu. Honek suposatzen du udalak martxan ditun tasa eta zergan prezioak eguneratzea.
Udal gobernutik egiten dugun proposamena da, azken urtean izan den KPI igoera bera aplikatzea ere udal tasetan, zerga eta tasetan, zerbitzu sozialetako zerbitzuetan izan ezik, gainontzeko guztietan. Azken urteetan ere zerbitzu sozialetakotan ez ditugu aplikatu, batetik etxez etxeko zerbitzua aldundiarekin hitzartutakoa dalako eta prezioak eta arekin finkatu behar ditugulako, eta bestetik beste zerbitzuen inguruan ere antolaketa berri bat ere lantzen nahi galako eta prezioen eguneraketa zerbitzuen antolaketa berri horrekin batera etorriko litzatekelako. Hortaz, proposamena bai da zerga eta tasetan KPI-aren igoera aplikatzea, 2022ko uztailetik 2023ko uztailerako kalkuloa egiten da eta 2,6ko igoera izango litzateke aplikatzea. Bai, honekin batera ere, aktibitate ekonomikoen zergan ere moldaketa bat egitea proposatzen da eta kooperatibei aplikatzea zaien bonifikazioa eguneratu eta ehuneko 25 izatea, hemendik aurrera kooperatiba horiei aplikatuko zaien bonifikazioa. Impuesto aktibitate ekonomikoen zerga hau gogoratu 1 milioi batetik gora fakturatzen duten enpresei aplikatzen zitzaiela ez zaiela, kooperatibek badutela bonifikazio bat, Hernaniko udalaren kasuan, eta bonifikazio horren moldaketa bat egingo genuke, eta ehuneko 25ko bonifikazioa izatea. Bai, horiek dira beraz, udal gobernutik planteatzen ditugun aldaketak aplikatzeko, batzordean eta alderdi guztien artean landu ditugunak, eta hoen iritza bat zaizue, ronda irikiko du bakoitzak zuen behar balin badezue, zuen azalpenak emateko, Jaione eta Andoni, orden hortan. Bueno, ni 3 puntuak batean esangoet, ez errepikatzeko. No nos gusta subir los impuestos y las tasas, pero también es verdad que si queremos tener unos servicios públicos de calidad hay que pagarlos. Y la realidad del IPC y el encarecimiento de la vida nos obliga a apoyar esta subida. Las familias con problemas económicos podrán solicitar las bonificaciones que este ayuntamiento tiene a su disposición. Por lo tanto, os apoyamos la subida del 2,6 y las modificaciones que se han hecho en las diferentes ordenanzas fiscales. Eskerrik asko, Jaione, Andoni. Bueno, como sabéis, muchos de este pleno, normalmente solemos votar en contra de los incrementos que se nos plantea desde el equipo de gobierno, pero este año, inicio de legislatura, tuvimos una reunión con el equipo de gobierno que se nos planteó que tenía proyectos muy ambiciosos, con los que no estamos totalmente de acuerdo, pero sobre todo se nos planteó que igual el sistema de trabajo que íbamos a tener el equipo de gobierno y la oposición iba a ser más cercano o que se podía mejorar. Pues a la vista de que se podía, pues para dar un voto de confianza que pueda cambiar algo esta legislatura, nosotros vamos a abstener y esperemos que cambie el sistema de trabajo, o por lo menos lo que habíamos interpretado nosotros. Eskerrik asko, Andoni. Udal gobernuaren postura edo argumentatze aldera, ez? Bada urte batzuk aipatu izan genuna eta bere garaian Elkarrekin Podemosekin esango nuke adostu genuen irizpide bat ere bazala, urtetik urtera KPI-a aplikatza udal tasa eta zergetan. COVID garaian ondorengo krisialdian izan danetan, KPI-an igoera oso handia izan zen eta orduan ez genuen modu berdinean aplikatu. Horrek esan nahi du, udalak ditun gastuak handitzen dijoaztela eta ingresoak ez diala maila berrian berdintzen, ez? Horrez esan nahi du, arrisku bat egon daitekela zerbitzu publikoaren kalitatean galtzeko, ez? Guk argi daukagu zerbitzu publikoak diala indartu behar ditugunak eta tasak eta zergak badiala tresna bat zerbitzu publikoiek indartsu mantentzeko. Horregatik, KPI-aren egunerak eta gutxinez bentzat aplikatzea eta horrekin politika publiko aurreratzaile eta ambiziosoak egiteko aukera izateaz. Eta horregatik aplikatzea. Honekin orduan, laugarren puntua bozkatza pasako ga. Bai. Itzultzaileantzat eta grabaketarako. Batzordean aipatutako proposamenen artean pendiente geratu zen zehazteko maien eta terrazen kontua.
Bale, aztu egin zait komentatzea, printzipioz aldaketarik ez dugu sartzen horra igea, gero ere gaina aipatuko dugu bide publikoaren okupazioagatik tasak eta lantzen ari ga, ordenantza osa lantzen ari ga, hor planteatzen aitunean gaueko okupazioarena, udaltaldeen artean komentatu dugu, aurrerago ordenantzarekin batera, orduan tasa ere landuko dugula, orduan gaur ez genuke horren inguruko aldaketarik sartuko. Bai, aldaketa bakarra KPI-aren eguneraketa aplikatzea, eta aipatu dugun kooperatiben hobariaren moldaketa hori. Bai. Hortaz, aipatutako zerga eta tasan ordenantza fiskalen aldaketaren aldeko proposamenak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udaltaldeenak, kontrako bozkak, ez dago kontrako bozkarik eta abstentzioak, EAJ eta PS udaltaldeenak. Hortaz, aldatzen den, proposatzen den aldaketa onartuta gelditzen da. Honekin 5. puntura pasako gea, printzipioz tasekin eta zerikusia daukana, kasu honetan salbuespen eta murrizketen ordenantzaren aldaketa, litzake formalki. Kuestio tekniko bada, hau ere batzordean azaldu deguna, eta kiroldegiko abonuari eragiten diona da. Hau da, kiroldegiko abonoa egiten degunean, urte natural hortan bertan abonoaren bukara izatea. Adibide batekin hobeto ulertzen da. Gaur egun azaroan, adibezuan irailako 26 dela, gaur egingo bagina kiroldegiko abonu aterako bagenu, urte osokoa aplikatuko litzaiguke datorren urteko irailaren 26 arte. Horrek esan nahi du 2023ko prezioa aplikatuko litzaitekela ia 2024 osuan. Bai, orduan egingo deguna da, urtean ateratzen dugun, hilabetean ateratzen degula ere, aplikatuko da abenduaren 31 arte eta urtarrilaren batetik aplikatuko litzateke ja tasa berrituarekin. Bai, ez dait ondo azaltzea lortu duten. Aldaketa tekniko bada, gero egunerokoan eragina edo izango duna. Erabiltzaileari dagokionez, orain arte bezala, irailean 26an alta ematen badu ere, gero automatikoki berritzen dira abonu horiek, abono hori bertan bera utzi beharko balu, edo nahiko balu, horren berri eman beharko luke. Erabiltzaileari dagokionez, ez da funtzionamenduan ez da ezer aldatzen, bai? Bada, tasa edo prezio publiko aplikatzeko forman. 5. bai. 5. da edo 6. puntua? Aklaratzegatik, aipatutako aldaketa hori kiroldegiarekin lotutakoa hori da 4. puntuan jasota dago, 4. puntuaren 7. atala da. Hor, kiroldegi zerbitzuen erabilpenegatik egiten den ordainketa modua. Eta orain bozketan daukagun 5. puntua, salbuespen eta murrizketen ordenantzaren aldaketa, hor planteatzen den aldaketa da kuestio formal bat, ordenantza hau onartu zenean etzena kontuan hartu, eta da ordenantza beraren indarraldiari buruzko xedapen bat edo jasotzea. Azken xedapen bezala. Kuestio formal bada, baina, bueno, onartu behar dena da, hori, ordenantza honek egoki jasotzeko indarraldiaren kontu hori. Bai, 5. puntua, eta ulertzen dut ordu nahitor, 6. ere, beste lehen aipatu duna, edo esplikatu diazun, beste enxidapen gengarriaren aldaketa dosietasuna dela ere bai. A ber, ez, nasten ari geran, nik uste ez numerazioa aldatuta, barkatu. 4. puntua, zerga eta tasen ordenantza fiskalaren aldaketa hori da lehen bozka eman duguna, hori da. 5. puntua izango litzakena salbuespen eta murrizketen ordenantzaren aldaketa, 5. puntua, hori izango litzateke, otsailean onartu genuen ordenantza honetan jasotzea hainbat aldaketa, eta ziren errolda baldintza bezala eskatzearen aipamena,
eta ordenantza honetan bere garaian ez genuen sartu ur hornidura eta hainbat zerbitzutan aplikatuko zirela ordenantza orduan hori nolabait hori bertan sartzea. Orduan ordenantzan bertan agertzen diren zerbitzuen zerrenda eguneratu eta baldintza orokorretan erroldaren aipamen hori kentzea. Vale. Bosgarrenean hortaz, guk otsailean bai bonifikazio sistema berri bat eta aplikatu genuen, hor prezio publikoetan obariak jasotzeko baldintzetako batzan Hernanin erroldatua egotea, ez? Bere garaian bai alderdi sozialistak adierazizun zalantza sortzen ziola hori aplika genezaken edo ez. Momentu hortan bazegon kuestio hori herriren batek edo epaitegietan zaukana eta aipatu genuen aplikatzen jarraituko genula sententzia ikusi arte eta sententziak esan du bonifikazioak aplikatzeko garaian prezio eta tasetan ezin degula erroldarik eskatu. Hernanin erroldatua egon edo Hernanitik kanpo erroldatua egon, bonifikazioa berdin aplikatu bertzaiola. Orduan, hori, bai, bosgarren puntuan, hori txertatze izango litzateke eta hori da bozkatu beharko genukena. Bai, etor. Honen inguruan zerbait, bozketara pasako ga. Bai. Salbuespen eta murrizketen ordenantzaren aldaketaren aldeko botuak, hau batez, onartzen da. Eta seigarrena ere bada beste aldaketa tekniko bat, redakzioan egiten duguna da, parrafo bat sartzen dugu azken xedapen gehigarrian, nolabait adierazten dana arau hauek indarrean daudela, beste berri bat indarrean sartze ez dan arte. Aurreko redakzioak naspila sortzezaken, honek esan nahi du, derogatu beharko litzakea berri bat aplikatu beharko litzakeela edo onartu beharko litzakeela indarrean dagona bertan bera usteko. Ez litzatekeela bertan bera automatikoki geratuko. Kuestio tekniko bat, baina redakzioan nasketa sortzezakenez formalki testu hori txukuntza edo onartu beharko genuke hemen. Bai, honen inguruan zerbait. Zergabilketa ordenantzaren aldaketaren aldeko botuak hortaz? Hau ere, hau batez onartua gelditzen da. Salto bat emango dugu gaien inguruan, ogasun kontuak eta prezio eta tasen gaiak alde batea utzita, 2023-2027ko erreiari begirako euskara plana onartzaren aldeko proposamena dakarkigu eta Asierrek azalduko dugu. Pixka kontestuan jartzatikan, 2021 urtean gogo eta prozesu bat hasi zen, euskararen normalizazioarantz ezta. Orduan hor plan bat diseinatzen hasi zen, eta hor udaletik ere bultzatuta noski, 2023-2027ko urtetarako plan bat diseinatu zen, bai, herriko euskararen eragileekin batera. Orduan izena denok ezagutu duzun bezala Hernaniko herriari begirako euskara plana sortu zen, eta hor behintzat, 4 puntu adirazteko plan honetan pixkat arreta jarriko dugula isialdian, familian, etxeko transmisioan eta baitare gizartearen euskalduntzen. Hori izango dira erronka nagusiak, eta bi zehar lerroera aurre ikusten genitun, gure herriaren bilakara demografikoa bat izango da, bilakara demografiko eta urbanistikoa, eta horrekin batera nola ez, etorri berriak, bai, horiek nun kokatu, nola kokatu, eta hor plan hortan zentratuko da. Eragile nagusi bat eukiko du plan horrek, eta hori izango da euskararen kontseilloazen sorrera, bai, bertan herriko 10 eragile izango dira, eta lehen osan bezala, 2021an hasitako prozesu baten azkeneko produktua edo litzateke, bai. Orduan, hau dena herritarrekin bultzatu eta eragile ezberdinekin bultzatu izango da, baina udaleko euskara zerbitzuak ejekutatuko ditu, kontseilu honetan hartzen diren erabaki ezberdinak. Eta hori izan pixka bat azaltzea, baita ere azaldu gobernu taldea jaso genula euskara plan honen aurkezpena, oposizio guztiak ere jaso zuela euskara plan honen aurkezpena, eta ondoren, batzordetara eramantzen, bertan honen inguruan hitz egin, eta hau bozka eman behar da. Hori izan, pixkat, sarrera txiki bat. Eskerrik asko, Asier, ez da honen inguruan zerbait aipatzeko. Bozketara pasako orduan zuzenean. 2023-2027 epealdirako Hernaniko herriari begirako euskara plana onartzaren aldeko botuak. Hau batez, onartua gelditzen da beraz.
Euskarako gaiekin jarraituz, 8. gaian aberekin sinatu beharreko hitzarmen onartza dakarkigu, hau ere Asierrek azalduko eguna. Beno, lehen aldiz, abek diru laguntza partia bat ireki du, hau da lehenengo urtea martxan jartzen duena, 16 eta 18 urte bitarteko gazteentzako. Helburua zein da, C1 maila, beti titulora juten zaigu burua, baino C1 maila hortara inguratzea, hurbiltzea, eta titulua datzen bada noski, ongi etorria, bai. Hor zer lortu nahi du abek honekin, 20 eurotan, hau da, beraien ikastaro guztiak obaritu egiten dituzte, laguntzen dute diruz, eta azkenean 16-18 urteko gazte hau geratzen zaiena da, 20 euroko matrikula batean, babesa, laguntza, gure euskaltegi ezberdinetan edukiko dutena, C1 maila hortara iristeko, bai, gizartea euskalduntzeko nahi hortan. Orduan, guri hitzarmen hau garrantzitsua iruditzen zaigun, euskara tartean dagoenean euskara euspotu eta ikasketa hauek bultzatzeko ondoan izango gaituzte, eta horregatik hitzarmen honen garrantzia gure partetik. Eskerrik asko Asier, honen inguruan, zerbait aipatzeko. Orduan zuzenean bozkatzea pasako ga. Aberekin sinatu beharreko hitzarmena onartzaren aldeko botuak, hau ere, aho batez onartua. 9. puntua, lehen erreferentzia egin diot, bide publikoan terrazak, salgai dauden produktuen erakuslekuak eta beste elementu lagungarriak jartzeko ordenantza berri bat egiten nahi ga. Uztailean onartu genuen ordenantza behin-behinekoz eta 2 hilabeteko alegazio fase bat ireki izan, baina guain bada proposamena alegazio fase hori beste pixkat ere luzatzeko, eragile desberdina alegazioak denbora ondo emateko alegazioak egiteko, eta Ainarrak azalduko digu gai hau. Bai, dakizu moduen abuztuan argitaratu zen, eta jaso dugu eskaera formal bat luzatzeko, porque azkenen oso teknikoa da izkera eta eurendako besta erreza ulertzeko, eta hor agertzen dana gero alegazioak egitzeko, ez da eurendako erreza. Gaur bertan hasi gara eurekin biltzen azaltzeko, teknikari batekin egon gana, pertsona bastante etorri die eta zuek egun bidatuta egun zarie, eta gure asmoa da jarraipen bat eitzie bai eurei laguntza emoteko, bide laguntza moduen, edozein duda alegazioa aurkeztu horretik, duda horrek argitaratzeko. Eta gero bai, argitzeko parkatu. Eta gero horrekin batera bai planteatzen dugu, pertsona bat, gero egotea eurekin guzti hau onartzen danean, eurei laguntzeko, zein izango zen, kasuz kasu ikusteko zelan geldituko zen euren terrazaren egoera. Horretan gabi, saiatzen, eurek be ondo ulertzeko, alegazio horrek ondo jasotzeko eta bide bateratu baten gainera, porque bestelan bakoitzak bere alegazioa ekartzen badau, ez da erreza guretzako besta jasotzea. Eskerrik asko Ainara, honen inguruan zerbait bozkatzea pasako gaurdun. Bide publikoan terraza, salgai dauden produktuen erakuslekoak eta beste elementu lagungarriak jartza arautzen duen ordenantzaren alegazio epea luzatzaren aldeko botuak. Hau batez onartzen da, zait esan du zenbat denboraz. 15 egun, 15 lan egunez luzatuko genuke epe hau alegazioak sartu alizateko herritarrek eta eragileek. Lan egun. Oida, 15 lan egun. Honekin azken aurreko puntura pasako ga, mozio bat daukagu, stop kaleratzeak taldeak aurkeztun mozioa, eta zuena da zuzenean hitza. Eta izenek hartu behar du hitza, mikrofona hartu beharko zenuteke. Guretzat, hau da mozioaren justifikazioa. Hernani bizitegi larrialdiko egoeran dago. Alokairurako eskainitako gi ezinen kopurua oso txikia da. Ez da nahikoa udalaren eskaerari erantzuteko. Eta gainera, 775 euroko batez besteko errentan eskaintzen dira. Eta etxebiden 1036 familia unitate daude izena emanda alokairu eskailek iza. Etxebiden
izena emandakoen artean, etxe bizitza premia berezia duten familiak, guraso bakarreko familiak edo ardurapeko adingabeak ez dituzten familiak, eta independizatu nahi duten eta batez beste 14.000 euroko diru sarrerak dituzten 35 urtetik beherako gazte daude. Horrek esan nahi du familia horiek merkatuko alokairu urriak ordaintzeko egiten duten ahalegina beren diru sarrerak 30% baino handiagoa dela. Eta beraz, beharrezkoa dela hemen eskatzen ditugunak bezalako neurriak hartzea. Alokairuen presioak mugatzea edo egungo kontratuen epeak luzatzea ahalbidetzea. Besteak beste, eremu horietan are gehiago espekulatzen eragotziz eta Euskadin kontratuak emaitzeagatik milaka etxegabetze isil edo judizial saiestuz. Estatuko etxebizitzaren legearen 18 artikuluaren arabera, ez dago eragozpenik udalerria tentsatutako eremu izendatzeko. Neurri horiek gure euskal etxebizitza legeak eta lege hori garatzeko erreglamentuek aurre ikusten dituzten beste neurri batzuekin batera implementatu behar dira. Hala nola, jenderik gabeko etxebizitzak mobilizatzeko neurriekin eta erabilera turistikoko etxebizitzak edo gelakako alokairuak kontrolatzeko neurriekin. Alokairu egonkorreko etxebizitzak gizarte premiak asetzen ez dituzten beste eredu horietara ihes egitea saiesteko. Era berean, guztiz beharrezkoa da alokairu sozialak sustatzeko baliabideak nabarmen handitzea eta udalen eta Eusko Jaurlaritzaren arteko koordinazioa hobetzea etxebizitzaren arloan. Horretarako, beharrezkotzat jotzen dugu udalerriek arazo horiei aurre egiten egingo dieten etxebizitza planak izatea. Hori dela eta mozio hau aurkezten dugu. Mozio horretan, udalari eskatzen diogu Eusko Jaurlaritzari eska diezaiola udala etxebizitzaren tensiopeko eremu izendatzea. Estatuko etxebizitzaren legeak eremu horietako jasotzen dituen neurriak lehenbailen ezartzeko. Mila esker. Eskerrik asko zuri, mozioa adieraztagatik. Bai, zuek eta ero ronda irikiko dugu. Bai, Jesús. Simplemente, añadir algo, y es de que si es que es aprobada la moción, pediríamos a la corporación que trate de que la zona tensionada sea declarada con la mayor urgencia posible, porque esto afecta a muchísimas familias que o bien por finalización de contrato o por aumento de precios cada año, o sea, la ley, una de las cosas que nosotros vemos que tiene interés es de que limitaría la subida de alquiler entre un 2 y un 3%. Entonces es importante que esto se aplique lo antes posible. Eskerrik asko, Jesús. Ronda bat irikiko du, pentsatzen talde guztia zerbait esan nahiko dugula. Ordenean egingo dugu, Jaione, Ricardo eta Andoni. Bai. Eta itxaso. Bueno, eskerrik asko, Stop plataformari proposamen hau Hernaniko udaleko osoko bilkurara ekartzeagatik. Una vez más, nuestro reconocimiento a vuestra labor actuando en las situaciones más sencillas y en las más complejas, llevando lo abstracto a lo correcto en un ámbito tan sensible e importante como es el de la vivienda. Desde Elkarrekin Podemos Orain Hernani creemos firmemente que el acceso a la vivienda es un derecho básico de toda persona, no debería ser un negocio. Compartimos la idea de declarar Hernani como zona tensionada
ya que se destina más de un 30% de los ingresos a la vivienda. Hemos tomado unos datos concretos de Hernani que esto lo justifican. En La Chumbe, el alquiler de una vivienda de 50 metros cuadrados, 750 euros. Osiñaga, alquiler de una vivienda de 50 metros sin ascensor, 650. En el Puerto, el alquiler de un piso de 60 metros sin ascensor, 700 euros. El Izacho, 78 metros con ascensor, 800 euros. Sorguinchulo, 75 sin ascensor, 800 euros. Y estamos hablando de barrios más periféricos y en peor estado, sin tener en cuenta los precios de las zonas más modernas de Hernani. Además de pagar el alquiler, hay que comer, pagar facturas, etcétera, y esto creemos que es inviable. El Ayuntamiento de Hernani va dando pasitos muy lentamente. Hemos conseguido una concejalía de vivienda y una técnica de vivienda, pero con un escaso presupuesto de 30.000 euros. Las administraciones no solo tenemos que preocuparnos, también hay que ocuparnos de que este problema en un momento dado nos va a afectar o nos está afectando directamente. Por lo tanto, apoyamos la moción. Eskerrik asko, Jaione. Ricardo. Kaixo atxaldeo guztioi, eta mila esker mozioa ekartzeagatik. Gu aldeko bozka emango diogu mozioari, baino bai, jakinda gainera gaur egun, uste dut Hernanin ez daudela etxe bizitzak alokatzeko, edo behintzat interneten bilatzen baldin badituzu, ez dituzu bilatzen, uste dut atzo begiratu nuela eta bakarra zegoela, beraz, nahiko zaila dago Hernanin etxe bizitza bat alokairuan eskuratzeak. Baina bai, eskertuko nuke eta horrela eskatu nahiko nuke Hernanin badakagu hau jorratzeko tresna bat, Hernaniko etxearen maila dakagu, non denok gaude bertan, eta agian bertan jorratu eta landu genezake halako tensionatutako eremu bat bezala izendatzea Hernani, hori eskatzea Eusko Jaurlaritzari, jakiteko behintzat zenolako ondorioak ekar litzake halako erabakia, nola egin dezakegu, ze pausoak eman behar ditugu halako eskara bat izateko. Orduan, eskatuko nuke maila horretara bideratzea baita ere, eskakizun hau. Eskerrik asko, Ricardo. Andoni. A ver, nosotros vamos a votar a favor de la moción, pero también queríamos decir que tenemos mesa de la vivienda, que esta moción, si llega a ser propuesta en esa mesa, podría haber tenido algún punto más. Por ejemplo, puntos que pueden incrementar el número de viviendas que hay en Hernani y que es decisión municipal. O sea, solamente pensar que la solución a la vivienda o que alguna de las soluciones a la vivienda puede ser lo que dice esta moción, que está fuera de lo que se pide es que otro estamento público haga algo. Claro, este estamento público, o sea, la Administración, el Ayuntamiento, puede hacer otras cosas para tener más viviendas y más viviendas tasadas. O sea, que si no se ha llevado a la mesa la vivienda, pues que se lleve a posterior a la mesa de vivienda. Igual entre todos podemos trabajar y buscar alguna otra solución más para que en Hernani haya más viviendas tasadas. Nosotros vamos a votar a favor. ¿Vale? Eskerrik asko, Andoni. Itxaso. Ados, asko esan da dago, eskertzea mozioa ekarri izana. Uste dut denak konturatzen garela etxe bizitzaren egoeraren larritasunaz, baita Hernanin ere, eta ez dela bakarrik tentsionatutako gune izendatzea, baizik haratago ez, herritar guztientzako etxe bizitzarako sarbidea bermatzen saiatzea ez. Dakizuenez, eremu tentsionatu izendatu aurretik azterketa batzuk egin behar dira, eta guk zorionez hasiak gaude lan horietan. Eta berez, etxe bizitzarena udal eskumen zuzena ez den arren, edo ez da udal eskumen osoa. Eskumena ez da, baina ardura bada noski baita ere udal mailakoa, eta guregan hartzen dugu baita ere ardura hori, bereziki beste instituzioetan ere eragiteko, ez? Kasu honetan Eusko Jaurlaritzan eta lehenbailean bideratzeko gaur onartzera goazen mozio hau eta eskaera zehatz hau dela Hernani tentsionatutako gune izendatzea. Beraz, gure ere aldekoa izango da. Eskerrik asko, Itxaso. Jesús. Sí, el hecho de no haberlo presentado en estos momentos en la Comisión de Vivienda es un poco por la urgencia que por lo menos desde estos desahucios estamos viendo, ¿no? Porque
a las limitaciones a alquiler hay que añadir también otra cosa que es muy importante, y es de que todas aquellas personas que se les vaya finalizando el contrato o vayan a ser directamente desahuciadas, la ley permite un aplazamiento de hasta tres años. Cosa que, pues sería un pequeño respiro. No creemos que esto sea la justificación, o sea, ni que por sí solo esta enmienda, o sea, esta ponencia vaya a solucionar el problema, pero lo que sí creemos es de que va a ser un alivio para muchas personas. Y se me ha olvidado algo. Bueno, nahi badezu bitartia, bai. No. Bitartian guk bozketa egingo du, eta okurritza bat zaizu eskatu hitza eta emango dizut, bai. Un poco por complementar lo que dice Jesús, para Stop Desahucios esto también forma parte de una campaña, ¿no? O sea, que es una campaña que se realiza, no sé si decir a nivel estatal, porque hasta ahí no llego, pero sí a nivel de Euskadi, de la Comunidad Autónoma Vasca. Y tiene importancia ese efecto de campaña, porque si lo hiciéramos en un pueblo solo, en otro, pues posiblemente a nivel de gobierno vasco podrían apenas hacernos caso. Y sin embargo los efectos que esperamos pues sí pueden llegar a ser bastante contundentes. Y aún así ya sabemos en qué estado está con posible recurso la ley de vivienda. O sea que sabemos que podemos pedir que los ayuntamientos nos acepten, cosa que agradecemos enormemente, pero aún tiene que dar otra serie de pasos hasta que se vean resultados concretos. Andoni, bai. Yo solamente por indicar, si se quiere velocidad, igual lo más rápido es llevar al Parlamento Vasco, en el Parlamento Vasco se apruebe y directamente llega al Gobierno Vasco. No que vaya ayuntamiento, cuando el objetivo es movilizar al Gobierno Vasco. Si llega al Parlamento Vasco es por velocidad. Es más rápido que esperar a que los ayuntamientos vayan votando y vayan diciendo, sin más. Hernanin Stop kaleratzeak elkarteak aurkeztu duen Hernanin laukareruan merkatuko prezio garestiek tenkatutako eremuak definitzari buruzkoa eta horietan estatuko etxebizitzaren legeak ezartzen dituen mugak gainditzeari buruzko mozioaren aldeko botuak. Aho batez beraz onartua gelditzen da. Zorionak izan Eusko Legebiltzarrean, izan udalez udal, bada gizarte honen, jendarte honen erronka handietako bat, handiena ez balin bada, eta bai eragile sozial, administrazio lokal zein autonomiko zein lurralde mailako zein estatu mailakoak, denak esku hartuta lan egiten dugun eta bidea jartzen ditugun etxebizitza arazoari soluzioa emateko. Eskerrik asko. Honekin azkeneko puntura pasako ga, eskari eta galdereenak, ez dait badan eskaera galderarik. Lourdes eta Xabier, orden hortan ingo du. Vale, Lourdes. Nada, gracias por venir, estamos encantadas. Este es el espacio del pueblo, es un espacio democrático, pero una vez más no está aquí la maleta de traducción. Lo hemos pedido innumerables veces, ¿no? La maleta de traducción. Que se hubiera hecho falta. Vale. Bai, arrazoi aurreko legislatura bukarenean aipatu genuen aiginala lantzen honeako sistema itzulpengintzarako sistema propio bat eta informatikariak hortan lantzen ari diala, bilatzen ari da formula eta egia da, gaurko ekar genezakela maleta, baina akats bat izan da, sentitzen dugu horrengo batean berriz gertatzea espero dugu, eta maleta hemen egotea, maleta ez balin bada, itzulpengintza sistema propia plenorako. Bai, hala ere, moduren bate edo moldatzea esperot. Xabier.
Mikrofon hartu beharko zenuke. Bai, atxaldeon. Hainbat gauza edo galdera eta bota nahi nituzke, segidan esango ditut edo bat eta erantzun. Ez? Segidan egin eta apuntatu eta erantzuna balin badeu segidan erantzun gizkizu. Bale. Bat galdera, Frantziako turra Hernanitik pasatzeagatikan zerbait ordaindu da? Besterik gabe. Bigarrena, uztaileko plenoa ezoikoa izan zen, eta ez dakit arrazoia zergatik. Azkeneko asteartea jaieguna izanik, aurreko asteartean ulertzen nuenik lan egunean izango zala ohiko plenoa. Deialdiak ez zuen jartzen, ez presasko, ez premiazko, ez ezoiko deialdia zen osoko bilkura besterikan gabe. Ez berdintasun bakarra zen, puntu hau, galdera eskaerak edo hau etzegoela, soilik eta bakarrik. Bide batez erantzi, maiatzeko osoko bilkurako deialdirik etzela publiko egin, ez prentsan eta ez web horrian, gaur ere web horrian etzegoen, publiko egin behar da, beraz horrek bere konponbidea edo eskatzen du. Bestetik, aurreko pleno batean edo bota nuen, gizarte zerbitzu sozialetako etxezetxeko laguntza zerbitzuko fakturak 2021-etik 2023ko urtarrilera euskera hutsean, ia hutsean jaso genituen, aldiz, otsailetik gaur arte, azkenekoa apuztukoa, gaztelania hutsez jasotzen ari gara. Mesedez, euskera planak, besteak eta besteak eta besteak, udalak lehenik. Orduan nolabait aipatu zenuten zenidaten, Gipuzkoako Foru Aldundia sartuta informatikako agian programazio berriren bat, ez dakit garbi nola ziren, gauzak, kontua da, Hernaniko zigilua ez, bai zigiluarekin eta datozela, eta gaztelania hutsez datozela. Bestetik, eskatuko nuke, udalari egiten zaizkion eskaera, erregu, galdera edo dena delakoak erantzutea. Eskaera bat egin genuen, beste batzuk aurretikan, eta bat konkretuki maiatzean. Gauda eguna, erantzuni jaso ez deguna. Irtera bat egiteko, gaixoekin irtera bat egiteko, eskatu genuen, geltoki baten udaltzainak egitea, aurreko urtetan ere egin izan genuena. Eta ez dugu erantzuni jaso oraindik orain. Gutxienez horrelakoetan, herritarrekiko harreman horretan, gutxienez eskaerak, kexak, azalpenak, horrelakoetan gutxienez erantzutea nahiko genuke. Beste bat, paperontziak, orain aurretik ere aipatu izan zen. Plaza Berriko, Urbieta kaleko paperontziak behin eta berriz gainezka daude. Behin eta berriz. Ez dakit horrek konponbiderik baduen, ez dakit aztertzerik badagoen, ez dakit handiagoa, gehiago edo jartzerik badagoen, baina pena da, asteak jun, asteak etorri, behin eta berriz gainezka egoten dira. Eta azkenik, Urbieta kaleko konponketa edo, obra horretan, hor kiosko pareko edo lete edo Euskadiko kutxa pareko pare horretan, autoek topea egin dezaten lurrean badaude horrelako arrasto batzuk. Lehengo helian, ni erori nintzen muturrez aurrea bete-betean. Lehengo urtean anaia erori zen, 2 hilabete baja. Ez dakit, iruditze zait, taketxe daudela, ea posible den altura bat eman, beste zerbait, ez dakit. Eta ez dut uste bakarra geranik. Uste dut gehiago ere erori direla hori esek. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Banan erantzungo izkizut denentzako balin badaukat bentsat. Hernaniko udalak ez du ezer ordaindu turra hemendik pasatzagatik. Hernaniko udalak bai bere bitartekoa jarri ditu antolakuntza lanetan eta voluntario esker gauzatu ahal izan da. Hernaniko udaleko langile eta voluntario esker. Baina ez du inongo diruik ordaindu hemendik pasatzeko turra. Uztaileko plenoa ezoikoa izan zen, aipatu dezunagatik, azkeneko asteartea jaieguna zalako. Eta udalarautegiak esaten dunez, azkeneko asteartea jaieguna alima da, urrengo eguna edo aurreko eguna, buruzen edgoatzen, izango litzateke ohiko deialdia. Astebete aurreratzeak ezoikoa izatea suposatzen du. Deialdian ez bazun jartzen ezoikoa zala, akats bada.
Hemen egin duten akats bat, deialdiaren tituluan jartzian. Ohikoa jarri barrean, ez ohikoa jarri bartzuten, baina hori. Baina arrazoia hori da ez ohikoa izateko. Eta uztailean askotan, nik uste azkeneko urtetan gehienetan ez ohiko deialdiak egin ditugula, uztaila bukaeran ere gero zailago izaten dalako egita ere, opor garaia ere hasten dalako bete-betian. Maiatzeko osoko bilkura deialdia etzela publiko egin, webgunean ez bat zegoen akats bada, eta hori zuzendu behar dugu, eta idazkaritzara tramitatuko dugu kexa hau. Prentsak publiko egiten duen edo ez, hori ez dago gure esku. Gure esku dago prentsari jakinaraztea, eta guk deialdia dagoenean prentsari akats bat medio ez badago jakinarazten diogu. Gero prentsak publikatzen duen ez dago udalaren esku. Bai, dagoela esku, udalak bere webgunean deialdia ukitza, eta ez bat zegoen akats bada, eta hori zuzendu behar dugu. Baina ulertzen du zuzendu dugula, gaurkoa bazegolako edo webgunean jarrita. Bale. Aurrekoan ere... Ez dago, hori da, bai. Zerbitzu sozialetako etxezetxeko haren fakturan aurrekoan ere aipatu zenun, berriz ere komentatuko eta aplikatiboaren kontua, aplikatibo informatikoaren kontua dala suposatzen dut, baina berriz ere aipatuko dut eta bitartekoa jarriko ditugu euskaraz izan daitezen. Aipatu duzu ere, gaixoekin bidai bat egiteko geltoki baten inguruko eskara bat egintzen utela, ez dezuela erantzunik jaso. Ez dindizu ziur esan, ez dakitelako eskaera hori nondik nora jundan, ze departamentutara zuzendua zegoen, udaltzen gora zuzendua haute zegoen, olakoetan plenora itxorin beharrean deitu, dagokion departamentura, deitu udaletxera, lehenbailen erantzuna emateko, tartean akats bat egon daitekelako, baina ez itxoen plenora erantzuna lehenago beharko bazenu. Ez da kasua izan dan, mikroa beharko zenuke. Bukatuko zerrenda, Xaber, eta gero, orden hortan egiteko. Paperontzienak ados, aurrekoan ere aipatu izan dugu, bideratua genuen kontratua, edo dago kontratua, berriak erosteko, gehiago erosteko, ez dakit iritsi ote dian ja, baina eskaerak bazeuden paperontzi berriak jartzeko. Eta Urbietakaleko kotxentzako topeak baztertuko dugu. Aipatu dezuna, eta berzer soluzio jarri daiteken. Bai, barkatu, eskaerarena edo adibide gisa zan eta azkenekoa zan. Zelaneagotik beste pare bat edo hiru edo izan dira erantzun gabekoak. Ez da lehenengo aldia, horregatik diot, arau bezala edo nolabaiteko irizpide moduan, erantzutearena gutxienez. Besteetan agian garrantzirik ez edo bai, baina ni baditut oraindik 2 urte dialako eskaera batzuk erantzunik gabe. Eta egiten dut, nire ustez egokiena litzatekena. Hau, adibide horretan konkretuki zehazki, maiatzeko plenoan osoko bilkuran azaltzeko asmoa nukeen, hemen ibili nintzen kirabiran, etzegoen deialdirik, ustez etzegokeen, hauteskunde eguna izan ze bezperaren bezpera, eta nik uste nuen iragian etzela izango, enuen deialdirik ikusi, prensa aipatu dudanean ez dut esan beraie jarri behartzuketeni, baizik eta bestetan nolabait agertzen danez, pues agian nik neonek enuela ikusi, ez aiei errua botatze aldera edo. Eta eskara horretan, esan edo ez esan udalera etorri, askotan ez dakizu, idatziz eskatzen dira gauzak, eskatzen dituzu edo eskatzen dira, edo egin behar dira, egiten ditugu eta erantzutik ez jasotzea, eta ibili beharra, edo udaltzen ditu, edo ez dakizu zet, egian, iritsi izan eguna, egin genuen, eta kaixo motel, baina, erantzutea, mesedez. Era bat ados, hortan. Urko, bai. Bai, kaixo, zaldeon. Koskaren, Urbietakaleko koskaren inguruan, eskaera bat sartu zen duen, horren inguruan erantzun bat eman, ez, beste bizilagun batek orduan eskaera sartu du, uste duzu izan zinela, horren inguruan aipatzea, eskaera indan bezala rebaje bat eskatzen dela, koska horrek bere rebajea beha badu, koska hori jarrita dago erabat ibilgailuak espaloien esartzeko, planteamendua zaila da, koska horiek bertatik kentzearena. Orduan, rebajea eskatzen bezala eskatuta, rebajea beak ere badu, orduan gehiago ezin da rebajatu. Beraz, planteamendua izan zen, oaingo zola utziko zela, aurri ikusten dela jarraipen bat ematea, zeo zer egin baldin baiteke aurrea begira ingo gendukela, baina kostientegea gertatu dana, ze zure kaso ez bada izan, registrotik sartuen nolako eskaera bat, o kexa bat eola, eta erantzuna eman zaio, ez da zurea eta nik ez jaso binta, baina...
Mikroa, hitzartzeko mikroa, izan behar du bestela. Barkatu. Ez, nik enuen egin eskaera hori kasu horretan, edo nintzen ni, horri baina adibidez lehen urtean, anaiari gertatu zitzaionean edo, eta berriro diot 3 hilabeteko baja izan zuen, koska ura zehazki kendu zen, hau da, alboko 4 daude, eta ura zen aurrean zegoena, eta ura kendu egin zen, bai? Eta horren gelditzen dira, alboko 4ak, 4 edo 5, eta atzeko bat, bai? Eta, nik kendu, ulertzen dut, zertarakoan, bere funtzioa du noski, esaten ari naizena da, agian altura. Ulertzen dut, teknikoki altura emanezkeo, kotxekoek atea ezingo dutela iriki, adibidez badakit, bai. Nik aipatzen dut, hori, muzu ez aurra joan nintzen, eta nintzela bakarra izan badakit, nintzela bakarra izan. Hor dagoela, arazo edo dena delako bat besterik gabe, bai? Ados, besterik ez badago, honekin bukatutzat emango dugu, iraileko plenoa. Eskerrik asko, tortzaratik.